Gaurtik aurrera indarrean dago animalien eskubideak eta ongizatea babesteko legea Hego Euskal Herrian, naiz eta arauaren alderdi nagusietako batzuk geroago aplikatuko diren. Esate baterako txakurra izateko prestakuntza ikastaroa, erantzunkizun zibileko asegurua eta baimenduta dauden konpainiako animalien zerrenda ez daude zehaztuta eta erreglamendu bidez garatu beharko dira. Edozein kasutan gaurtik debekatuta dago animaliak erakusleioetan erakustea, eutanasia aplikatzea ezinbestekoa eta albaitariaren begiradapean egiten ez bada, arduradunak gain begiratu gabe espazio publikoetan lotuta edukitzea edo 3 egunetik gora bakarrik uztea 24 ordu txakurren kasuan. Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da guran gaur albistegiari heltzeko unea, gaurkoan lege ezberdinak izpide. Hain justu, frankismoaren biktimei erreparazioa emateko legea onartu du Eusko Legebiltzarrak ostegunarekin. PP ia bakarrik geratu da memoria historiko eta demokratikoaren legearen eztabaidan Eusko Legebiltzarrean. Hain justu, diktadura frankistaren azken urteetako gidariek abiarazitako alderdia. PPren banaketa batetik sortu taldearen, hau da, Voxen ordezkari bakarrak ere, gerraren eta diktaduraren biktimen erreparaziorako legearen aurka bozkatu du, eta Ciudadanoseko bakarrak ere, bai, edonola ere, 71 legebiltzarkietatik 74 eman diote baiezkoa legeari. EAJ, Euskal Herria Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemos idukoek 4 falta ziren ganberan baina. Hala, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan beste urrats bat egin dute, 1936-tik 1978 arteko biktimen memoriaren erreparaziorako politika publikoetan eta ganberan gonbidatu gisa zeuden memoriaren aldeko taldeetako kideek txalo zaparradarekin eskertu zuten onarpen hori atzo. Haren helburua da memoria historikorako politika publikoak arautzea, erreparazio morala, memoria pertsonala, familiarena eta soziala sustatzeko arrazoi politiko, sindikal, ideologikoengatik edota sinesmen erlijiosoengatik jazarpena edota indarkeria jasan zutenen artean. Finean, gaur arte alor horretan egindako lana sendotu du lege berriak, askotariko ekinaldiak legez babestuz. Bestaldetik, asteartean amaituko da Eusko Legebiltzarrean hezkuntza legearen egitasmoari zuzenketak aurkezteko epea eta orduan Euskal Herria Bilduren esanetan karta guztiak ahozkora egongo dira, jakingo baita alderdi bakoitzak nolako aldaketak proposatzen dituen. Horri lotuta Euskal Herria Bilduko hezkuntza idazkarikoitz Arresek dei egin dien hezkuntza akordioa sustatu zuten alderdi guztiei zorrotz joka dezaten eta akordio horren espirituari eta hitzei leial izan daitezen. Zuzenketak aurkezteko egun gutxi falta direnean, dei publiko bat egin nahi diogu rigoreari eta hezkuntza akordioaren parametroei. Herri honen etorkizunerako hain garrantzitsua den lege baten aurrean aurkitzen gara, eztabaida politiko garrantzitsu baten aurrean aurkitzen gara, eta dei egiten diegu alderdi guztiei, eta apelazio horretan gu ere sartzen gara jakina, hezkuntza akordioarekin bat etorriz, hezkuntza akordioaren espiritua eta letra errespetatu dezagun. Alberto Núñez Feijóo Espainiako gobernuko presidente izateko PPren hautagaiaren inbestidura bigarrenez bozkatuko dute gaur Espainiako diputatuen kongresuan. Asteazkeneko ahaleginak huts egin ondoren, gaurkoan ere segurutzat jotzen da buruzagi popularrak ez duela lortuko presidente izateko behar duen gehiengoan. Bigarren bozketa honetan gehiengo sinplea behar du gainera. Aurreko asteazkenean Kataluniako parlamentuan ikamikan aritu ostean adostu dute bi indar independentistek zer baldintza jarriko dizkioten Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezi haren inbestidura babestearen truke, amnistia lege bat egitea eta autodeterminazio erreferendum bat egin ahal izateko baldintzak eraginkorrak bermatzaren alde lan egitea. Alberto Núñez Feijóo PPko presidente gaiaren inbestiduraren bigarren bozketaren egunean iritsitako adostasun horrek hautsak harrotu ditu jadanik. Salvador Illa, PSZ-ko buruak, txarretxi egin du Junts per Kataluniak eta erreztek
feministek jarritako baldintza. Ark adierazi duenez, gizartea banatzea ez da bidea eta iragarri du Kataluniako independentistek autodeterminazioaren baldintza mahai gainean jartzen badute, hauteskundak berriz egin litezkeela. Amnistiaren legearen puntuari dagokionez ere, PSek ez du babestuko Errezteren eta Junts per Kataluniaren ebazpena ilak iragarri duenez. Onartuz gero parlamentuaren eskaera ez da loteslea, baina politikoki eragin handia izan dezake Errezteren eta Juntsen investidurarako negoziazioa bideratzeko garaian. Hego Euskal Herriko pentsiodunen nominak igo egingo dira urtarrietik aurrera, ordurako Espainian gobernurik osatu ez darren edo osatuta ere aurrekonturik gabe jarraitzen badu ere. Zenbat igoko diren ere aurreatu daiteke batez beste 50 eta 60 euro artean. Espainiako Gorteek 2021 batean onartu zuten erreformak bertan behera utzi zuen PPren gobernuen garaiko eguneraketa sistema. Hainbat urtez, 0,25 igotzea eragin zuena eta inflaziora lotu zuen berriro zehatzago esateko aurreko urteko abenduko eta ondorengo urteko azaro bitarteko batez besteko inflazioaren arabera handitzen dira. Abenduaren erdialdean argitaratuko da azaroko KPIa eta orduan jakingo da zehazki pentsioak zenbat igoko diren. Dena den behin-behineko kopuru bat aurreatu daitekeia da. Atzo jakinarazi zuen Espainiako estatistika erakundeak iraileko inflazioa 3,5%koa abuztuan baino 9,10 handiagoa. Hortaz, iazko abendutik aurtengo irailera arteko bataz bestekoa 3,65%koa da. Espainiako bankuaren arabera litekena da inflazioak bera egitea urrengo 2 hilabeteetan eta azarora arteko batez bestekoa 3,6 jaistean, baina ark eta beste erakunde batzuek ez dute baztertzen igotzea ere energien prezioen gora beragatik irail honetan gertatu den moduan. Dagoeneko ia ziurra da 3,5 eta 4,4 artean kokatuko dela KPIaren batez besteko igoera eta horrekin batera pentsioena. Gauzak horrela, orain arteko urteko inflazioaren bilakaera kontuan hartuta sistemaren batez besteko pentsioa hilean 56 euro handituko litzateke. Nazioarteko gaiei helduta berriz Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak autonomia eskaini dio Korsikari eta haren izaera berezia konstituzioan jasotzea. Korsikako asamblearen aurrean egin zuen proposamena agintariak atzo, uhartea naziengandik askatu zutenetik 80 urte bete zirenean. Estatuburuaren esanetan autonomia horrek tresna bat izan behar luke, uharteak eta estatuak etorkizuna elkarrekin eraikitzeko. Korsika Frantziatik banandu gabe. Azaldu duenez, ez da estatuaren aurkako autonomia bat izango, ez eta estaturik gabeko autonomia bat ere, baizik eta Korsikarentzako autonomia bat errepublikaren barruan. Gauzak horrela, Korsikaren estatus berria Frantziako konstituzioan jaso beharko litzateke. Berezko artikulu batean modu honetan, artikulu berri batek aitortuko lioke berezitasuna komunitate uhartetar historiko, linguistiko eta kultural izendatuta. Epeak ere zehaztu zituen Macronek Korsikako asambleari 6 hilabete eman zizkion Frantziako gobernuarekin testu konstituzional eta organiko bat hitzartzeko Korsikako estatusa aldatzeko. Akordio horretan oinarrituta konstituzioa aldatzeko prozesuari ekingo liokete eta gero Korsikan erreferendum bat antolatuko lukete herritarrek aldaketa berrets dezaten. Eta lerroburuekin bukatzeko kultur arlora salto, ostegun honetan iritsi da pantaila handira Fermin Muguruzaren Bidasoa 2018-2023 proiektua. Txalo artean hartu dute ikusleek, izan ere beharrezkoa eta urgentziazkoa hala definitu du Fermin Muguruza musikari eta zinemagileak bere azken lana. Migratzaileek Europara iristeko egindako bidaia kontatzen du, Bidaso aldean hildakoak gogoratu, indarkeriaz inposatutako mugak aipatu eta kontrol arrazistak salatu ekin atorra Sagasti. Bidasoan azken arnasa hartu dutenen omenez,
eta migrazio politika arrazistek eragindako heriotzak direla salatu asmoz, aldarrikapen horrekin heldu da aurtengoan Fermin Muguruza musikari eta zinegilean Donostiako nazioarteko zinemaldira. Estreinuan izan dira bertan parte hartutako ekoizle, baita teknikari eta partaidetza zabala izan duen filmeko protagonista ezberdinak, eta kanpoaldean atarian gainera, kalean, kale gorrian, ezer gabe, paperi gabe, eskubideri gabe, apenas izenik gabe, bizi diren personen laguntza eta elkartasun sareak. Bertan parte hartu dute, baita Muguruzak berak ere, eta aldarrikapenarekin josita, estrainatu berri, honezkero, urriaren 20an, pantalla handian ikusi ahal izango duzue, Bidasoa 2018-2023 dokumentala. Orain, berriro heriotzarekin lotzen hasi da ibaia. 2018an gobernu frantsesak mugak itxi zituenetik. Tragedia honen lehenak 21 urte zeuzkan eta Eritreatik zetorren. Frantziatik kanporatua izan eta desmontatu behar dugu hortikan zabaldu den gezur hori bidaiak hiltzen duela esateko politika arrazistek hil egiten dutela. Etorkin bat Hendaiara iristen danean aurkitzen ditu poliziak kolore guztitakoak. Azken Bidasoaldeko kontrabandistok eta piratok badakigu etortzen ona kapitalera abordatzera, gauzak salatzera eta esatera bizirik gaudela. Eskerrik asko, gozatu pelikula eta gora Bidasoa Republika! Guazen pentsatzea agian horiek izan daitezke gizateriaren aurkako krimenak? Lerroburuak ala eguneko argazkari helduko diogu jarraian aipatu bezala indarrean dago jada animalien eskubideak eta ongizatea babesteko legea. Honen helburua izanik besteak beste animaliak babestea, tratu txarrik eta abandonurik ez egotea eta adopzioa eta zaintza arduratsua bultzatzea. Adibidez, tratu txarrak emategatik 400.000 eurora arteko isunak ezarriko dira arau hauste oso astunen kasuan erne. Eusko Legebiltzarrean Liz Atzoko egunarekin onartu zen frankismoaren biktimei erreparazioa emateko legea.
Bestaldetik hezkuntza legeaz akordioarekin leial izateko deia egin dio Euskal Herria Bilduk alderdiei. Asteartean amaituko da lege egitasmoari zuzenketak aurkezteko epea. Euskal Herria Bilduren adierazpen okala, PSren marrak gorriak berretxitu goiz honetan Euskadi Irratian eneko andueza idazkari nagusiak datorren astelehenerako aurkeztu behar dituzten zuzenketak lantzen ari direla baieztatu du eta argi utzi du hizkuntza ereduak mantentzea nahi dutela eta legeak hori jasotzea. Eta hortikan ez gara mugituko, guretako oso garrantzitsua zen ditugun ereduak mantentzea, hori da bi alderdien artean berba egin genduana eta adostuta dakaguna, beraz guk hori tekstuan erreflejatzea nahi dugu eta uste dugu hortik ezin garela mugitu. Ordea Feijóoren inbestidura bigarrengoz bozkatuko du Kongresuak, gaurkoan ere porrot egingo duela jakinda. Solo quedan ya dos salidas que no serán honrosas. La primera es el gobierno de la mentira y la segunda una repetición electoral. Els vots d'Esquerra Republicana han estan i estaran sempre al servei de la defensa de Catalunya. El nostre vot serà un no, senyor Feijóo. Visca Catalunya lliure. Quiero aclararle una cosa, señor Feijóo. No se puede rechazar lo que jamás se va a obtener. Usted no puede rechazar nuestros votos porque jamás los iba a tener. Hiru mende eta erdi geroago, hemen gaude. Munduari esanaz, beste mundu bat posible dela. Baita isildu nahi izan gaituztenentzat ere. Gora herria. Gaur, zure alderdia eta geurearen artean amildegi sakon bat dago. Eta zure hautagaitzaren aurkako botoa emongo dugu barrero. Asteazkenean baino arrazoi gehiagoz. Zalantza barik, Euskadik ez dau behar zurea bezalako itzaldirik, ez da bidai lagun ultraizkundarrik ere. Gaizlatuta berriz Macronek autonomia eskaini dio Korsikari berezitasuna aitortuta Frantziako presidentak proposatu du uhartea komunitate historiko eta kultural gisa aitortzea eta konstituzioa moldatzeko prest agertu da. Monsieur le ministre, mesdames et messieurs les parlementaires, monsieur le président du conseil exécutif de la collectivité de Corse. Ayons l'audace de bâtir une autonomie à la Corse dans la République. Cette autonomie doit être le moyen pour construire ensemble l'avenir sans désengagement de l'État. Ce ne sera pas une autonomie contre l'État, ni une autonomie sans l'État, mais une autonomie pour la Corse et dans la République. Eta gurera bueltan irailaren 15ean kartzelatze agindua heldu zitzaien Galder Barbado eta Aitor Zelaia Gazte Arabarrei auzitegiek emandako epea amaitu da eta biak atxilotuak izateko arriskuan daude. Larunbatean manifestazio bat deitu dute Gasteizen beraien aurkako epaiaren kontra eta egunero adira mobilizatzen adi. Muntai poliziak jazarpena, txapurretiak eta Astenokako erazoak, legez apoko bariketa, amurro berriz jo puntuan, aikota galderen atxiloketa.
Fasismoaren infernua. Euskal Herria, Euskal Herria. Aurrera. Euskal Herria, Euskal Herria. Fasismoaren infernua. Euskal Herria, Euskal Herria. Aurrera. Honekin ekonomia arlora salto aipatu dugu lentxeago ere, batez besteko pentsioa 50 eta 60 euro artean igoko da hegoaldean 2024an, hirugarrenez jarraian KPIaren arabera eguneratuko ditu Madrilek. Aurtengo batez bestekoa 3,8% da. Igoera eskas gera daiteke urte hasierarako espero zen inflaziorako. Edo nola ere erretiro pentsioak 1.700 eurotik gorakoak izango dira batez beste, eta alarguntza pentsio minimoa 630 euro. LAB sindikatuko 200 gora emakumek batzarra egin zuten atzo Oiartzungo landetxe aretoan Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30 deitua duen greba feminista orokorraz gogoeta egiteko. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko deitua dute grebara, eta egun horri begirako prestalanak egiten hasia da sindikatua. Izan ere, zaintzarena da LAB sindikatuaren erronka nagusienetakoa, eta zaintzalanak eremu pribatu ateran eta horiek duintzea helburu hartu du sindikatuak grebarixo. Gaizlatuta berriz, Katea Legaiak industria planta berri bat abiatu du Irunen. Azpiegitura horrek desgaitasuna duten 60 pertsona enplegatzen ditu gaur egun, eta Irun inguruko enplegugarritasuna hobetzeko bultzada bat da. Ekoizpen zentro hori abian jartzeak eskualdean Katea Legaiak garatzen dituen industria proiektua finkatzea eta etorkizunean berriak sartzea ahalbidetzen du. Udan Arbeo lankideak emango dizkigu xehetasunak. KL Katea Legaiaren industria planta berria inauguratu dute Irunen, Gipuzkoan. Azpiegitura horrek eskualdean KL Katea Legaiaren instalazioak berritza dakar, 4.500 metro karratuko industria planta berri batekin. Gaur egun desgaitasuna duten 60 pertsonak egiten duten lan produkzio zentro horretan. Eta azpiegitura berri hori aukera bada eskualde horretan desgaitasuna duten eta baztertuta geratzeko arriskuan dauden pertsonen gizarteratzea eta laneratzea zabaltzeko.
Gaur egun ekoizpen planta horrek hainbat industria proiektu garatzen ditu sarbide sistemen, elikadurarako makineriaren eta osasunaren sektoreetan. Eta datozen hilabeteetan jarduera berriak industrializatuko dira energiaren sektorean zentro horretan enplegu aukerak zabaltzeko. Azpimarratu behar da KLKT alegaia irabazi asmorik gabeko lan sozietatea dela, eta Gipuzkoan desgaitasuna duten eta baztertuta geratzeko arriskuan dauden pertsonentzako enplegua sortze eta mantentza du helburu. Gaur egun desgaitasuna duten 1000 pertsona baino gehiago enplegatzen ditu zuzenan Gipuzkoako eskualde guztietako 12 industria plantetan. Langileen eren batek baino gehiagok zailtasun bereziak dituzte. Gainera gizarteratzeko eta laneratzeko ibilbide oso hartzen du barnean, orientaziotik hasi eta enplegu lagundurako programetaraino. Gipuzkoako 23 gaztelen sektorean hasiko dira lanean Aldundiaren laguntzarekin. Foru erakundeak 988.000 euroko laguntza eta aholkularitza teknikoa emango baitu proiektu horiek garatzeko belaunaldi aldaketa xedetzat hartuta. Gipuzkoako 23 gazte lehen sektorean hasiko dira lanean. Horretarako Gipuzkoako Foru Aldundiak €1.000.000 bideratuko ditu, 40 urtez azpiko nekazariek enpresa berriak sor ditzaten. Ustiapen bat martxan jartzen duten gazteei. Martxan jarri, zerotik hasita edo aurretik hasitako ustiapen bati jarraipena emateko. 20 gazte lehendik abian ziren ustiategin kargu egingo dira, eta 3 berriz ustiategi berriak zabalduko dituzte. Programa honen helburua da belaunaldi aldaketa sustatzea eta garapena dibertsifikazioa enplegu eta enpresa berrien sorkuntza bultzatzea. Gipuzkoa ezin da ulertu lehen sektorerik gabe, eta Eider Mendoza diputatu nagusiak nabarmendu du lehen sektorea egituratzaren eta indartzaren aldeko apustua egiten jarraituko duela Aldundiak. Asko gustatzen zaigula produktu onak jatea, bertakoak direnak, asko gustatzen zaigula gure parajetaz gozatzea, baina horren atzean sekulako lana dago. Dano gozatu dezagun, eta donek eduki ditzagun produktu on batzuk elikatzeko eta osasuntsu bizitzeko, ezinbestekoa dugu gazte hauek laguntzea. Horretarako sortu da Gaztenek programa. Oriala Iturraran parketxean egin den ekitaldian elkartu dira programan parte hartu dutenak aitortu eta aldi berean eskertzeko. Gazteen eta lehen sektoreko eragileen ekarpenak, gogoetak eta proposamenak jaso dira bertan. Gipuzkoatik Arabara, Gasteizko Erdi Aroko azokaren 20. edizioa ospatuko da asteburu honetan. Inaugurazioa gaur bertan izango da arratsaldeko 6etan Aiotz plazan. Erremendariak, arotzak, malabaristak, saltokiak eta askoz gehiago 3 egunetan zehar Gasteizko erdigunean Erdi Arora bueltatuko da. Ez galdu. Eta azoka honekin iritsira gurean gaur albistegiak bukaerara. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian asteburu izan.
soilik inoiz ez, tolestu daitekenik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik